Aristeko. Hey!
Natsal deon Dunang doplesan Asoka hendes Eretea Eta utxaroten Dago sotarik Sekula ez etetea Gure kultura izango bada Sendoa eta tentea Zoru etiko baino obea Zoru independentea Arratsaldeon Durango plazan Azoka jendez Eretea Eta itxaroten Dago sotarik Sekula ez etetea Gure kultura izango bada sendoa eta tentea zoru etiko baino obea zoru independentea Bihar Durango itxaso urdin Eta gaur da zelai berden Independentzi oihuak entzun Dituguta aldalege Zidute trebe Beraiek egin Baldin badute Egingo dugu geukere Batzuk adinez aurrera goaz Beste batzuk gaztetik Baina ez gara ez libratuko Noizbait hori ikustetik Eskozia eta Kataluniak Markatzen daben bidetik Gugoazaren azetik baina Zergatik ez geu aurretik Bi belaunaldi onza batean Islarapen baterako Herria ere horixe dugu Ta hartzen dugu aintzako Gaurko gazteok lanen segi Behar dugu hortarako Ondoren goi erri eske bat Utzi nahi diogulako Zaren aldarria Baina gaur gure lehen hitzak Mandelarentzat dira. Gure elkartasuna bidaltzen dio
herriari. Bat egiten dugu sentitzen duten saminarekin eta mundu osoan elkartasunaren alde borrokan ari diren lagun guztienarekin. Agur eta ore Mandela, askatasunaren aldeko borrokalari handia. Zaion jaieguna espainiar baten aurrean gaude berriro ere. Gure herriaren eskubideak ukatzen dituen konstituzio arrotza ospatzera behartu nahi gaituzte. Hau zela, inposaketa iraingarriari erantzuteko modurik onena, independentziaren oihua Durangotik mundu osora. Baina kanpotik datozkigun haizeek ere independentzia usaila dakarte, azken garai hauetan. Honen inguruan, hausnarketa labur bat eginen dugu Txutxi Arindabarretak. Arratsaldeon. Iaz, gaurko egunean, hemen bertan izaten genuen, gau luzearen ondoren, Gozaildeko haizeak zekarren independentziaren zurrumurroa entzuten hasiak ginela. Urtebete geroago, haize horiek indar handia hartu dute. Eta azoko zurrumurroak oihu bilakatu dira gaur. Bai, independentziaren aldeko haizeak gero eta indartzuago dabiltza Europan. 2014a urte oso garrantzitsua izango da independentistontzat. Eskozia eta Kataluniara begira gaude. Urrats handiak egin dituztelako denbora laburrean. Eskoziak datorren irailaren 18ko erreferendumean izango du independentziaren atea zabaltzeko aukera. Katalunian azken bi diadatan herritarrek egin dituzten independentziaren aldeko indar erakustaldien ostean ugaz berriak egingo dituzte datozen hilabeteetan. Ziur gaude, gure elkartasun osoa eskaintzen diegu kataluniar eta eskoziar herriei. Eta euren askatasunaren alde borrokatzen ari diren munduko herri guztiei. Gora mundu guztiko herrien askatasuna! Gora! Eta Euskal Herria zer? Horixe galdezen du Euskal Herritar askok. Eta hemen zer? Hogeita bat garren mendiarekin batera independentziaren aukerak zabaltzen ari direnean gu zer, beste alde batera begira. Baina zeren beldur gara, independentziarekin dena dugu irabazteko eta ezer gutxi galtzeko. Con la independencia tenemos todo para ganar y nada que perder. Porque la independencia es la gran oportunidad para quitarnos de encima la monarquía española, el jacobinismo francés, los ejércitos, los gastos militares, la Guardia Civil, la CRS, la Legión, para quitarnos de encima los herederos del franquismo, la involución política, el fascismo, la corrupción, el desastre económico, la imposición y la represión. La independencia es la única alternativa para construir una nueva Euskal Herria, libre y euskaldun. Para desarrollar nuestra cultura y abrirla al mundo. Para construir nuestro futuro económico y social. Nuestro sistema educativo, nuestro sistema de salud y nuestra protección social. Para construir una Euskal Herria justa y solidaria. Una Euskal Herria sin pobres.
para construir la democracia. Sí, digo para construir la democracia. Porque una nación, mediante la lucha permanente contracorriente, puede lograr, aunque sea a duras penas, seguir siendo nación aún sin ser Estado, aún sin ser reconocida. Pero nunca podrá construir su democracia si no tiene su propio Estado. Aquí no hay justicia, aquí no hay democracia y nunca la habrá si no logramos nuestro propio Estado. Independentzia ez da abertzaleen amezutza. Ez da abertzaleen zako proiektu politikoa. Independentzia Euskal Herri osoaren zako proiektua da. Euskal Herria behar du, beharrezkoa du independentzia. Abertzale izan, zeinez izan, sufritzen dugun egoera ekonomiko eta sozial larria gainditu eta etorkizuna eraikitzeko alternatiba errealena. Euskal herritar guztionzako Euskal Herri demokratikoagoa eta justoagoa lortzeko aukera. Independentismoa eta abertzalismoa, independentismoa, abertzalismoa baino askoz haratago doa. Elkartasunean, justizia sozialean, demokrazia parte hartzailean eta anistasunean oinarritutako Euskal Herria nahi duten herritar guztiek dute tokia guk planteatzen dugun independentismoan. Denon artean lortuko dugu Euskal Estatu independientea. Gure herriaren etorkizunari buruzko hausnarketa sakona egiteko ordua da. Interes alderdekoiak alde batera utzi eta Euskal Herriaren eta Euskal Herritarron interes amankomunak lehenesteko garaia da. Eragile politiko, ekonomiko eta sozial guztiei, alderdi politikoi bereziki. Joko taktikoetatik begirada alzatu, zeru ertzera begiratu, eta etorkizuneko estrategia lantzeko deia egiten diegu independentistak zaretik. Bidea zehaztu eta mugarriak jartzeko garaia iritsi da. Eskozia eta Katalunia hasi dira bere bidaia egiten. Independentziarako bidaia horretan ohonena opari diegu. Hasi gaitezen gehu ere geure bidaia prestatzen. Nahi dugulako, beharrezkoa dugulako, geuk ere bai independentziari. Eta amaitzeko bezarkada handi bat Hego Afrikako herriari, agur eta ore mandiba. Gora Euskal Errepublika independientea! Gazte ikusten gure txola zindan.
gauza iztit eta indarrak utzi. Usteltzen badago ere, karra badu oraindik. Berriz arnaz hartzeko, ez aigun elkarregi. Eskoziar eta kataluniar herriekiko gure elkartasun eta konplizitate keinuak izan dira. Honekin amaitzen dugu ekitaldia, baina kantuzeko lagunekin aukera duzue orain hementxe estenatokiaren aurrean kantatzen jarraitzeko. Gogoratu, sarearen liburu berria, Eskozia independentziara bidaia 21. Mendeko Europan, Eskoziako prozesu independentista ulertzeko oinarrizko informazioa eta gakoak eskaintzen dituen liburua zailgai dakoazuela gure estanean hemen azokaren barruan. Eta besterik gabe, mila esker Ulaka taldeari, Xabiar eta Miren Amurizari, kantuzeko lagunei, Deji Buleri, eguna alaitu duzuen txistulari, trikitilari, albokari eta musikariei, larean aritu zareten lagun guztioi eta martxa berdean parte hartu duzuen guztioi. Independentziaren aldeko lana biderkatzeko garaia da. Eta independentista sareak independentziaren aldeko auzolanean parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi dizuegu. Badago zer egin. Animo eta aurrera. Gora Euskal Herri askatuta. Gora Euskal Errepublika independentea. Gora.